Gaur berriro agertu da irribarre faltsu batekin, diskurtso zahar gastatu eta hotzorekin. Ni naiz egia dio, baina egia ez dator hortik, ez da Ayusoren ahotik. Herria entzun ordez, bere burua du beti mintzo horretan, mikrofonoa eskuan, eta hitzak sua bezain gordin, gauza bera beti auzu mindu horretan. Beti atzoan gatibu, beti kontra, beti jarrera berean, euskal jendeari begira, hitz zakarra aho betean, hemen ez gara isilik egoten, Ayuso entzun Euskal Herria euskaldun, Ayuso arkakuso entzun pim pam pum, gure doinu bizia pizten da, gu ez gara isiltzen, galde egiten diote, zer dela eta hain haserre. Eta berehala hasten da oihu egiten betiko moduan. Zuek ez duzue ulertzen, nik daukat arau bakarra, baina arauak ez dira herriari begirakoak, baizik eta bere iragan galduari heltzen dioten kateak. Eta kalean jendeak irribarre batez esaten du barruz, ez gaituzu izutuko, ez orain ez gero, entzun entzun, Euskal Herria euskaldun. Beti atzoan gatibu, beti kontra, beti jarrera berean, euskal jendeari begira, hitz zakarra ahoan betean, hemen ez gara isilik egoten, Ayuso entzun Euskal Herria euskaldun, Ayuso arkakuso entzun pim pam pum, gure doinu bizia pizten da, gu ez gara makurtzen, eztabaida saioan berriro tonua igotzen. Mahaiak dardarka hasten dira, bere hitz zaparradarekin, beste guztiei ipurtzapar, eta isilik oihukatuz, baina bere ideiak eta bere ingurukoarenak ez dira inorentzat argi. Herriak eskatzen du etorkizun garbi eta zabal bat, baina hark ez du ikusten ezer, atzoa baino ez du buruan sartzen. Doinuak pizten du kalea, perkusioa martxan, oinak lurra jotzen, herriak badaki nora doan. Ez du atzera begiratzen, eta besterik ez du ikusten. Oraindik hitz zakarra jaurtitzen, baina irribarrez ez gara bere zurrunbiloan sartzen. Hitzaldi amaieran, irratia galdetzen diote, zer iruditzen zaizu herriaren mezua gaur? Eta hark ez dit axola, beti dut arrazoi bera, baina plazan jendeak badaki bere jarrera ez dela gure etorkizunaren parte. Bere hitz pozointsuak kaleak berotzen ditu berriz ere. Beti atzoan gatibu, beti kontra, beti jarrera berean, euskal jendeari begira, hitz zakarra aho betean, hemen ez gara isilik egoten, Ayuso entzun Euskal Herria euskaldun, Ayuso arkakuso entzun pim pam pum, gure doinu bizia pizten da, gu ez gara isiltzen, eta berriro dio, ni nago zuentzat. Baina ez dugu sinisten, gure bihotzek badakite nork hitz egiten duen bihotzez. Gure ahotsak ez dira sekula itzaliko, ez gure kontrako jarrerak ez badira amaitzen, beti atzoan gatibu geratzen dela, hura bai baina gu aurrera. Ayuso entzun Euskal Herria euskaldun, Ayuso arkakutxo entzun pim pam pum, Ayuso entzun Euskal Herria euskaldun, Ayuso arkakuso entzun pim pam pum, Ayuso entzun Euskal Herria euskaldun, Ayuso.